Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira. Gaur otsailaren 10 da, osteguna. Hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak eragine gabe utziko ditu koronavirusaren aurkako ezohiko neurriak hilaren 15 aurrera eta persona ahulenen babesa lehenetsi du. Zaporeak taldearen aldeko kontzertu solidarioa egingo da Iruñako zentralean otsailaren 18an. Txibite lehendakariak lanbide zientifikoetan emakume erreferenteak aurkezteko ekintzak azpimarratu ditu. Gobernuak Nafarroko Kozenferi berdina 2022 saria eman dio. Lácteos de Navarra kaiku enpresako langile guztiek babestu dute hurrengo 3 urtetarako hitzarmen akordioa lan baldintza onak bermatzen dituena. Herri lanen zuzendaritzak 28 errepide zati berri zaindu eta mantentzea aurreikusten du 140 kilometro baino gehiagokoak. Iruñako udalak laguntza deialdi bat prestatzen ari da eraikinetan eta igezinetan uholden ondorioak murrizteko. Nafarroko artxiboak Zangoza eta Garesko foruen 9. 100 urte hurrenari eskainiko dio otsailako mikroerakusketa. Gobernua ados dago Nafarroan etxebizitza babestuen eta eskuragarrien parkea sustatzeko foru lege proposamena aintzat hartzearekin. Gobernuak 2025ko urtarrilera arte luzatuko du erabilera kolektiboko igerilekuetako higiene, osasun eta segurtasun baldintzak egokitzeko epea. Zibibos Iturramak emakumeak eta neskak zientzia nazioarteko eguna ospatuko du zineforun ikertzaileen mahai ingurua eta aurrentzako ikuskizun batekin. Inauteriak eta ondare inmateriala izango dira otsailaren 10tik 24 Zibibos mendilorin egingo den hitzaldi zikloren protagonistak. Nafarroak eraginik gabe utziko ditu COVID-19aren aurkako ezohiko neurriak hilaren 15tik aurrera eta pertsona ahulenen babesa lehenetsi du. Ostalaritzako eta gaueko aisialdiko lokaletako ohiko baldintzak eta ordutegia berreskuratuko dira, eta ez da beharrezkoa izango COVID pasaportea, maskararen erabilera ez da derrigorrezkoa izango ikastetxetako jolastokietan eta barnealdeetan eta ekitaldi jendetsuetan mantenduko da. Y esta flexibilización, unas de ellas tienen que ver con el ámbito de la competencia foral. Koronavirusak eragindako asteko intzidentzia 5 asteko beherakada eragindu urtarrilaren 31tik otsailaren 6 bitartean eta Nafarroan 6.354 kasu baieztatu dira aurreko 7 egunetan, baino 142 gutxiago eta 2021ko azken astean erregistratutakoen laurdena baino gutxiago. Orduan, iritsi baitzen 6. olatuaren asteko goia, 26.052 kasurekin. Nafarroak eraginik gabe utziko ditu koronavirusaren aurkako ezohiko neurriak hilaren 15tik aurrera eta persona ahulenen babesa lehenetsi du. Ostalaritzako eta gaueko aisialdiko lokaletako ohiko baldintzak eta ordutegiak berreskuratuko dira eta ez da beharrezkoa izanen koronavirus pasaportea. Maskararen erabilera ez da derrigorrezko izango ikastetxetako jolastokietan eta barnealdetan eta ekitaldi jendetsuetan mantenduko da. Había aglomeraciones y era importante que los ciudadanos lo tuvieran en cuenta. Zaporeak taldearen aldeko kontzertu solidarioa egingo da Iruñeko zentralean otsailaren 18an. 2016 urtean abiatu zuten Donostiako Itxaurrondo auzoan Zaporeak proiektua, geroztik Euskal Herri guztira hedatu eta 300 voluntarioko sare zabala osatzen du. Greziako irledara iristen diren migratzaile eta errefuxiatuak laguntzea du helburu, otorduak eskainiz, egunero 1000 errazioi baino gehiago banatzen dira migrante zaurgarrienen artean. Egoera horren aurrean haien herrialdetatik ihes egin duten personak laguntzen jarraitu alizateko elkartasun kontzertu antolatu du Zaporeak taldeak. Bandada eta musutrok rock bihotz taldeak ariko dira zentralean otsailaren 18an. Sarrerak 10 euroko prezioa du eta kontzertura joaterik ez, baina lagundu nahi dutenentzat 0 hilara prestatu dute. Bildutako diru guztia Zaporeak proiektura bideratuko dutela ziurtatzen dute. Hemen aurkeztu nahi dizuegu hurrengo otsailaren 18an zentral aretoan arratsaldeko 8 aurrera
Nafarrako zaporeak eginen duen elkartasun kontzertua. Bandada eta musutru rock hanbihotz taldeekin. Oain, komentatuko dizuet pixkat, zapore taldeak egiten duen lana. Zuetako asko jakingo duzuenez, batipat, naiz eta bere astapenetan Intxaurrondoko sukaldari talde bat Etiopiako Brukon herrialdera joan otorduak ematea, 2016tik Grezian daude pertsona errefuxiatuek otorduak prestatzen ditu zaporeak. Gaur egun, hasiera batean, Kios uhartean eta gaur egun Lesbos uhartean. 1200 otordu banatzen ditugu errefuxiatuen artean. Hortaz apartek, bazkari hauek prestatzen dira Euskal Herritik joandako voluntarioekin eta han nominadun dauden zenbat pertsonekin. Hoietakoak, errefuxiatuak, karatepe eremutik ateratuak. Hortaz apartek, egiten ditugu baitare bilketa, difusio edapena egiteagatik bilketa kanpainak, ez? Demagun, esnea, janaria, arropa, azken aldian izan zen zapatak, guzti hau pertsona errefuxiatuei banatzeko asmotan. Janariarekin janatzen dugu, otorduak banatzen janarizten dugu, eta horretarako dirua behar dugu. Eta hortan sartzen da gaur hain zuzen aurkezten dizuegun elkartasun kontzertu hau. Dirua lartzeko asmotaz eta pertsona errefuxiatuen egoera azaltzeko. Hemen, mai honetan, nire ondoan ditut Marian Ruiz bandadako taldeko kidea, Lobito Musutruz Rock hanbihotz taldeko kidea, haiek izango dira elkartasun kontzertua eskainiko digutena, eta gero bestaldean dut Nafarrako taldeko Ana Larunbe, berak azalduko digu gaur egun Grezian dagoen egoera. Grezian jasatzen, pertsona refuxiatuak jasatzen duten egoera, gero eta larriagoa da. Ustutzen ari dira esparru horiek, orain arte ziren karatepen, baldin bat ziren han 7.000 pertsona, duela hilabete batzuk, gaur egun igual ez dira llegatzen 2.000 personetara. Horrek zer esan nahi du, horietako askok alde egin dutela uhartetik, kontinentera, Grezia aldera, eta gehienak hurbildu dira Atenasen inguruan, eta sartzen dira edozein tokian. Bai, okupatzen dituzte etxeak, edo kalean bertan, plastikoen gainean loiteko, eta oso baldintza txarretan. Kontuan hartu, horietatik asko umeak direla, aurrak, 140 aurrak izan daitezke. Eta badakigu beste uharte batzutan, adibidez, Samosen, pasaden urtean ireki zuten esparru berri bat, guretzat konzentrazio esparru bezala, badituztela kamarak, ezin sartu tatera, eta debekua dute adibidez gobernuz kanpoko erakundeak hor sartzen, debekatuta dute ere. Orduan, geratzen den egoera da oso larria. Gero, bestaldetik, Greziako gobernuak egiten duena, orain, 180 onartzen bazituen, pertsona migratuak onartzen bazituen, erregistratzen bazituen, eta gaur egun ez dira ailegatzen ez da 160, zeren konporatzen dituzte berehala. Hau da, pushback deitzen dena, eta orduan egiten dutena Greziatik bidali, berriro Turkiara, baltsa batean sartu, eta hor konpon Marianton. Horrela da gaurko egoera. Gero, ikusten duzue, zer gertatzen da, ja ez dago modan, pertsona migratua ez hitz egiteko. Horietatik asko dira Afganistanek iaz egin dutenak. Duela hilabete batzuk Afganistan modan zegoen, horitzen zarete, justo talibanak aigatu zirela eta jende guztia zer gertatzen da eta gaur egun Turkiako bidea hartu zuten alde egiteko eta inork ez die kaso egiten.
Orduan da, nolabait zaporeak hor jarraitzen du ahalik eta modu duinean banatzen otorduak, eta gero eta zailago dugu, hori egia da, zeren aipatu dizudan bezala gobernuz kanpoko erakunde gero eta gutxiago daude, alde egin dute gehienak edo usten dute. Eta hori da pixkat, bai? Txibiten lehendakariak lanbide zientifikoetan emakume erreferenteak aurkezteko ekintzak azpimarratu ditu. Emakumearen eta neskaren nazioarteko eguna dela eta NUPek antolatutako jardunaldiari amaiera eman dio. Nafarroko lehendakariak foru gobernuak lanbide zientifikoetan, teknikoetan, ingenieritzetan eta matematiketan aritzen diren emakumeen kopuru handitzeko abian jarritako neurriak azpimarratu ditu. Hoietako haunitz, hezkuntza eta unibertsitate sistematik garatutakoak dira. Sistema horretan, neskatoen eta gazteen artean bokazio zientifikoa sustatzeko emakume erreferenteak agertzen dira. Txibitek parte hartu du zientziako emakumearen eta neskaren nazioarteko eguna den otsailaren 11ko dataren inguruan antolatutako jarduera zikloa irekitzeko jardunaldian. Bertan zientzialariekin partekatzeko mahai inguruak, ikaslentzako antzerkia, tertuliak eta erakusketak proposatzen dira datorren astera arte. Nava Biotek antolatzaile izanik Nafarroko Unibertsitate Publikoaren eta Nafarroko Gobernuaren kolaborazioarekin eta gizarte berrikuntzaren unitatea bitarteko jarduera sorta bat jarri da martxan, emakumeak bioteknologia Nafarrean izendatutako mahai inguruarekin. Agurtzane Martinez, Nafarroko Gobernuaren berrikuntza zuzendari nagusi Andreak abian jarri duen jardunaldian partaide izan dira Uxue Itoitz industriaren energiaren eta S3 proiektu estrategikoen zuzendari nagusia, Alex Pascual, Nava Biotekeko lehendakaria, Gloria González, Zimako zuzendari ordea, Marisola Neurofiseko zuzendaria, Susana Sánchez Moa, Foodtecheko kofundatzailea eta irakaslea eta Beatriz Torres, Aragoiko Bioteknologiako elkarteko lehendakaria. Mahai inguruaren bukaeran, lehendakariak hizpide izan ditu neska eta gazten lanbide zientifikoekiko zaletasuna sustatze aldera Nafarroko Gobernuak abian jarritako eta unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentoaren eskutik koordinatutako dozena bat neurri zehatz. Hoien artean, lehendakariak aipamen bereiz egin du Nafarroko Unibertsitate Publikoko zientzia eta teknologien arloetako doktoregaiak DBH-ko ikasgeletara hurbiltzeko plan pilotuaren gainean. Batxilergoko ikasle emakumeak zientzien adarra hautzera animatuz. Gobernuak Nafarroako zenferi berdina 2022 saria eman dio. Entitatea saritu dute desgaitasunaren arloan emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alde egindako lanagatik. El Gobierno de Navarra ha aprobado en su sesión de hoy un decreto foral por el cual concede el premio Berdiña en su 5ª edición. Nafarroko Gobernuak foru dekretu bat onetsi du atzoko bilkuran, Nafarroko COCENFE erakundeari Berdina 2022 saria emateko, emakumen eta gizonen arteko aukera berdintasunaren alde egindako lanagatik, bereziki desgaitasunaren arloan. Gobernuak nabarmentzen dituen mereximenduen artean, COCENFE Navarrak emakumen errekonozimenduaren alde egindako lana dago, desgaitasunaren eremuan emakumen aurkako indarkeria ezabatzeko konpromisoa azpimarratuz. Oraindik gehiago isolatzen baititu eta gertatzen ari zaiena kontatzea zailtzen baitu. Halaber, gobernuak azpimarratu du elkarteak kolektibo horren inguruko ikusgarritasuna eta sensibilizazioa hobetzeko egiten duen lana. Horretarako, 15 divulgazio kanpaina baino gehiago eta dokumentalak egin ditu. Gainera, gobernuak bere zerbitzuen izaera deszentralizatua ikusten du foru geografia osoan. Nafarroko lehendakariak martxoaren 8an emango du saria emakumearen nazioarteko egunean. 3.000 euros fue instituido por el Ejecutivo Foral en el año 2018. Lácteos de Navarra Kaiku enpresako langile guztiek babestu dute hurrengo 3 urteetarako hitzarmen akordioa lan baldintza onak bermatzen dituena. Zenbait hilabetez negoziatzen eta mobilizatzen aritu ondoren Kaiku taldeko Lácteos de Navarrako langileen 198 oniritzia eman dio zuzendaritzaren eta enpresa batzordearen artean lortutako hitzarmen akordioari. Zeinak lan baldintzak onak bermatzen baititu hurrengo 3 urtetarako bertzea bertze, konsumo prezio indiziaren soldata igoerak eta dagozkien atzerapenak.
Labek zorionak eman nahi dizkie langilei baldintza duinen alde tinko eta etengabe borrokatu baitira. 2021ko abenduaren 29an 24 orduko bigarren lanuztearen egunean aurre akordio bat lortu zen hurrengo greba egunak bertan behera uzteko. Bertan konsumo prezio indizearen soldata igoerak bermatzen ziren. Dagozkien atzerapenekin enpresak malgutasuna sortzeko asmoak kentzezan. Hurrengo urtean orduak emanez eta kategoria berririk sartu gabe. Hurrengo lanuzteak bertan behera uzteko baldintza lortutako akordioaren edukia izan zen eta gainerako hitzarmena epe laburrean negoziatzea. Eta hilabete eskasa izan da negoziazio gogorren ondoren aurrera pauso nabarmenak lortu baitira. Herrilanen zuzendaritzak 58 errepide zati berri zaindu eta mantentzea aurre ikusten du 140 kilometro baino gehiagokoak. Ziriza kontseilariak nabarmendu duenez, bide horien 70% inguru despopulatzeko arriskoan dauden eremuetan daude. Lurralde Kohesiorako departamentuak herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, Nafarroko errepide sarearen katalogo ofizialean gutxienez 58 errepide zati berri sartzea aurreikusten du aurten. Horrela inklusio horrek aukera emango lioke foru gobernuari guztira 156 kilometrotan jarduteko eta bide horietan konserbazio integraleko jarduketak egiteko. Lurralde Kohesiorako kontseilariak nabarmendu du Nafarroko gobernuak argi eta garbi egiten duela errepideak zerbitzu publiko gisa hobetzearen aldeko apustua izan ere, ezin da ahaztu errepidek gure herriak eta hiriak lotzen dituztela, baina batez ere pertsonak. Gobernuk ez du inorratzean utzi nahi. Ekingo diren konserbazio eta mantenimendu lan horiek 70% inguru despopulazio arriskoan dauden eremuetako errepidetan egingo dira. Gogoan izan behar da Nafarroak errepiden konserbazio integraleko zerbitzua duela eta zerbitzu horren helburua errepiden egoera egokia, segurtasuna eta erosotasuna zaintzea dela. Bertzea bertzen neguko bideetako eta larrialdiei aurre egiteko jarduera galtzadak eta bazterbideak ertzak garbitzea eta drenatze lanak egitea. Horrez gain, hainbat lan egiten dira, balizak eta seinaleak lehen konpontzea istripuen ondorioz, segurtasun heziberria jartzea, bide zoroak sendotzea eta seinale horizontalak eta vertikalak berritzea bertzea. Iruñeko udala laguntza deialdi bat prestatzen ari da eraikinetan eta higiezinetan uholdeen ondorioak murrizteko. Diru laguntza hori lan plan zabalago bati gehituko zaio, zeinetan protokoloa berrikusi eta ibai inguruneak hobetuko baitira. Iruñeko udala lanean ari da hainbat urtetarako laguntza deialdi batean hiriko uholde eremuetako eraikinak uholde berrien aurrean egokitzeko. Modu horretan urak eragindako kalteak ekidin edo arindu alizateko. Aurrekontua guztira oraindik zehaztu gabe dago eta bizilagunen komunitatetan hautemandako beharren eta dagokion aurrekontu akordioaren araberakoa izanen da, baina aurreko deialdien aurrekontua gaindituko luke. Laguntza deialdi horri dagokionez, aste hauetan herri segurtasuneko eta proiektu estrategikoetako alorretako teknikariak bilerak egiten ari dira abenduaren 10ko uholdek kaltetutako eremuetako finka administratzaileekin. Helburua da aztertzea zein ondorio arintzen ahalko ziren hainbat ekintzaren bidez, hala nola, motopompak jartzea, sotoak iragaiztea eta instalazio elektrikoak eta igogailuak zuloak babestea, eraikinetan sotoetan dauden beste hainbat elementuren artean. Behar horien arabera deialdia idatziko da eta aurreikusten da 2019an eta 2014an deitu zirenen antzeko izatea, 200.000 eta 100.000 euroz hornituta egon zirenak urren ez urren. Halaber, Iruñeko udalak bi proposamen sustatu nahi ditu ibaiaren ibilguetan eta ertzetan eragin zuzena izanen dutenak eta 8 milioi eurotik gorako inbertsioa beharko luketenak. Horietako batek, Iruñeko mankomunitatearekin elkarlanean garatutakoa, Argako ibilguan eta eremuko kolektoretan eginen den esku hartzera 4 milioi euro bideratzea aurreikusten du. Une hauetan dagoeneko topografia lanak enkargatu dira abenduko uholdeak nola jokatu zuen sakon aztertzeko. Nafarroako artxiboak Zangotza eta Garesko foruen 9. urte urrenari eskiniko dio Otsaieko mikroerakusketa. Bi foruen ale zaharrenak ikus daitezke.
Nafarroko Errege Artxibo Orokorrak otsaileko mikroerakusketa Zangoza eta Garesko foruei eskainiko die 9. urteurrena betetzen dela eta. Alfonso Lehena borrokalaria Iruña eta Aragoiko erregeak eman zizkien 1122an. Erakusketan hainbat dokumentu ikus daitezke. Zehazki bi foruen ale zaharrenak eta beste dokumentu batzuk erakusten dira garai modernoko bi herrien bi plano adierazgarri gisa. Mikroerakusketa Zangozari eta Garesiko foruari eman zitzaionean, 9. mendeurrena izenburupean. Formatu txikiko erakusketa da sarrera librea eta debaldezkoa, eta Nafarroko Artxiboko Beko galerian egongo da zabalik otsaileko egun guztietan 10:00 ordubitara eta arratsaldez 5:00 8:00. Gobernua ados dago Nafarroan etxebizitza babestuen eta eskuragarrien parkea sustatzeko foru lege proposamena aintzat hartzearekin. Helburua da etxebizitza izateko eskubideari erantzutea, eskaintza eta administrazioak eskubide hori lortzeko duen gaitasuna handituz. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran akordioa onetsi du foru komunitatean etxebizitza babestuen eta eskuragarrien parkea sustatzeko foru lege proposamena aintzat hartzearekin ados dagoela adierazteko. Proposamen hori urtarrilaren 17an aurkeztu eta tramitatu zuten Nafarroko parlamentuan PSN Geroa Bai eta Ahal Dugu taldeek. Proposamen honen helburu nagusia da herritarren etxebizitzarako eskubideari erantzutea. Alokairuko etxebizitzen eskaintza arrazoizko preziotan handituz, etxebizitza babestuen parkea nahikoa sortzea eta foru administrazio hori lortzeko gaitasun handitzeko tresna berriak ematea. Gainera neurri nagusien artean lege proposamen honek etxebizitza babestuen kalifikazio mugagabea ezarri nahi du. Azken hamarkadetan gertatu den bezala, kalifikazio aldia igaro ondoren, babes ofizialeko 28.000 etxebizitza baino gehiago merkatu librera igaro ez daitezen. Gobernuak 2025 urtarrilera arte luzatuko du erabilera kolektiboko igerilekuetako higiene, osasun eta segurtasun baldintzak egokitzeko epea. COVID-19 pandemiaren ondoriozko egoera dela eta erakunde askok ezin izan dute egin beharrezkoak ziren lanak bete beharreko epean 2021 urtarrilaren batean. Nafarroko gobernuak foru komunitateko erabilera kolektiboko igerilekuen higiene, osasun eta segurtasun baldintzak egokitzeko epea 2028ko urtarrilaren batera arte luzatzeko foru dekretoa onetsi du atzoko bilkuran. Koronavirusaren pandemiaren ondoriozko egoera dela eta erakunde askok ezin izan dituzte egin beharrezkoak ziren lanak bete beharreko epean 2021ko urtarrilaren bata. Zibibox Iturraman emakumeak eta neskak zientzian nazioarteko eguna ospatuko du Zineforum ikertzaileen mahai ingurua eta aurrentzako ikuskizun batekin. Zikloa Nafarroako Unibertsitateko Zientzia Museoarekin elkarlanean antolatu da. Hortziral honetan, otsailaren 11an emakumeak eta neskak zientzian nazioarteko eguna ospatuko da Zibibox sareetan. Nafarroko Unibertsitateko Zientzia Museoarekin elkarlanean ekitaldi ziklo bat antolatu du efemeride hori gogorazteko. Zineforum bat ostegunean, mahai inguru bat ostiralean, tailer bat eta aurrentzako antzerki bat larun batean, eta erakusketa bat. Hori guztia Zibibox Iturraman emakumek zientzian duten papera aldarrikatzeko egun baterako ekarpena osatzen dute. Osteguneko Zineforunean, Marian Diamond neurozientifikoa ezagutaraziko da, 7 aintzinera jatorrizko bertsioko dokumentala proiektatuko da, gaztelerazko azpititulekin. Marian Diamond garunaren plastikotasuna aurkitu zuenaren zailtasunak eta lorpenak kontatzen ditu. Ostiralean 7an, Nafarroko Unibertsitateko Ujue Moreno Biokimika eta Genetika Departamentukoa, Maria Blanco Teknologia eta Kimika Farmaziako Departamentukoa eta Marta Alonso Tumore Solidoen programakoa ikertzaileak Nafarroko Unibertsitatearen gailurra izenburuko mahai ingurua parte hartuko dute. Emakumeak zientzian duen iraganaz, orainaz eta etorkizunaz solastuko dira. Larun batean EIDB ekimen kulturala taldeak piztu antzeslana taularatuko du 6etan. Marie Curien ardatz eta gidaritzapean emakumeak zientzian duen benetako pisua deskubritzen joango da hainbat esperimentu eginez. Ziklo hau osatzeko erakusketa bat izango da Zibibox Iturraman bertan emakumea zientzian gaiari buruz, eta otsailaren 26 arte egongo da ikusgai.
Inauteriak eta ondare inmateriala izango dira otsailaren 10-tik 24 Zibibox Mendillorrin egingo den hitzaldi zikloaren protagonistak. Hitzaldiak ostegunetan 7 izango dira, sarrera librea 0-10ean Zibibox sarean eta irubebikoitza pamplonaskultura.es webgunean izena eman ondoren. Inauteriak eta ondaren materiala ezagutzeko 3 hitzaldi, dantza eta erakusketa eskainiko dira otsailean zehar Mendillorriko Zibiboxean. Zikloa Iruñako udalak antolatzen du Zibibox sarearen bidez, Labrit ondarearekin lankidetzan. Labrit ondareko adituek emango dituzte hitzaldiak. Hitzaldiek sarrera librea dute 0-10ean izen eman ondoren. Gaizka Aranguren Labrit Patrimonio fundatzaile izango da, gaur arratsaldeko 7 ondare inmateriala hitzaldiaren protagonista. Gure nortasunaren zutabeak iraganeko erreferente komunek transmititutako bizipenek, esperientziek eta jakintzek eta etorkizun partekatuko proiektuak osatzen dute edozein giza talderen iruditeria kolektiboa. Otsailaren 17 ostegunean 7 Beatriz Gallego Labriteko ondareari buruzko oinarrizko hiztegia izeneko hitzaldia emango du. Azken hitzaldia hilaren 24an ostegunean idazle eta ikertzaileak Fernando Ugalde Labrit Patrimonio elkarteko kideak emango du eta inauterien inguruko ondarezko esku hartzeak aztertuko ditu. Nafarroko Foru Erkidegoa bereziki aberatsa da ondare lurzati horretan, baina baita inauteria jaso, babestu, balioetsi eta ezagutarazten dituzten esku hartzeetan ere. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.